Ongi etorri. Maligayang pagdating sa bahay. Dalal ak jàmm. Bienvenidas. Oto bibikum. Benvidas. Assalamu alaikum. Chúc mừng ngày đến. Ahlan wa sahlan. Ongi etorri. Okilbeltza, Bildu Getxok sortutako podcast dekolonial eta antiarrazista. Poesía, cuando la gente solo sobreviva, cuando el cansancio mate la alegría, seremos una máquina de trabajar. Ongi etorri Okilbeltzara, Getxoko Bilduren podcast dekolonial eta antiarrazistaren laugarren kapitulora. La música del mundo no tendrá lugar. Pregunto yo, ¿quién va a cantar? ¿Quién va a soñar? ¿Quién va a tocar? Gaurko elkarrizketa Rocío Luzezekin izango da. Bera, uruguaiarra eta euskalduna da, Getxoko bizilaguna eta egizu elkarteko kidea. Bere ibilbidea ezagutuko dugu, elkartea aurkeztuko digu eta euskararen eta Getxoko kulturaniztasunaren inguruko militantziaz ere arituko gara. Kaixo, Rocío, zelan? Kaixo, ondo, eta zu? Ondo eta pozik nago zurekin hemen egotea. Ezagutzen ez zaituzten pertsonentzat, konta diezaguzu pizka bat, nola bizi duzun uruguaiarra eta euskalduna izatea, nolakoa izan den euskararekiko lehen kontaktu hori? Bueno, ni Uruguain apur bat baskoa horri izan nuen lehenengo harremana hizkuntzarekin, etxetik berba pare bat edo hiruzpalau berba nekizkien eta Euskal Etxean ikasi nuen, Euskal Etxean eta diasporan eta gero etorri nintzen ona eta hemen, Uruguaia euskalduna edo naiz, ez? Kontrakoak. Eta zenbat denbora daramazu Euskal Herrian bizitzen? 23 urte ja, orain ekainan, 23 urte hemen. Beti Getxon? Hasieran apur bat Santurtzi portu lekeitio, eta baina berehala Algortara etorri ginen, eta bai. Eta zenbat urterekin zuk hasi zinen euskara ikasten? Ia 13, baina ia 14 egiteko, orduan hasi nintzen udako trinko batean, eta urte uda horren ostean, Argentinan antolatzen ziren udako eta neguko bernetegiak euskara ikasteko, eta gero norberak bere Euskal Etxean euskara eskolak emateko, eta horrela jarraitu nuen. Aurkeztu iezaguzu zer den egizu, zer jarduera egiten diren, badakit asko direla, nik neuk ere parte hartu dut hainbatetan, baina tira horrela, oro har, zein diren egizuk dituen lan eremu nagusiak? Bai, egizua da elkarteen elkarte bat, egizu elkartean daude sartuta herriko 3 euskaltegiak, Laguaseta, Jose Antonio Agirre eta Udal euskaltegia, eta baita Bizarra Lepoan. Bizarra Lepoan da euskaltzaleen pertsonen elkarte bat, eta laurak daude sartuta egizu batzordean, Udalak ere parte hartzen du batzorde horretan, naiz eta ez egon estatutuetan, eta elkarte horren sorburuan egon zen Berbalaguna proiektua, jaduela 25 urte, eta batez ere elkartea sortu zen euskaltegiak eta herri mugimendu edo herri elkarteak nolabait elkartzeko eta Noiz sortu zen? Duela 25 urte sortu zen, eta denen artean antolatzeko Berbalaguna eta horrekin lotutako kultur jarduerak euskalduntzen ari zirenak espazioak izateko, euskaraz berba egiteko, helburuak egizuk ditu lau helburu. Euskara zabaltzea, espazioak sortzea, nolabait ikasten ari denari kalitatezko eskaintza bat ematea euskaraz bizitzeko, eta laugarren bat erdaldunengan ere eragin eta motibatu euskara ikas dezaten.
Eta laugarren helburu horretatik hasi ginen gutiraka, apur bat gaur egun ez, aniztasun edo kultura aniztasunaren zeratik, laugarren helburu horretatik hasi ginen duela urte batzuk, bizilagunak bezalako bazkariak edo bestelako ekintzak antolatzen erdaldunengan ere eragiteko ez. Orain, geratzen dituzen proiektu eta jarduera batzuei buruz, zer da? Zendi bada udalarekin batera antolatzen dugun proiektu bat, eta familia transmisioan edo familia sozializazioan eragiteko umeek eta gurasoek edo itite mamek edo izekok elkarrekin euskarazko jarduerak egin elizateko, eta normaltasun batean euskaraz bizitzeko ekintza batzuetan euskaraz jakin behar da, bai ala bai, adibidez, asteburu pasa bat egitera bagoaz mendira edo bizikletekin, horretan nolabait komunikazio maila minimo bat behar da, bai heldu zein umeen artean, eta bestelako ekintza txikiagoetan ez da beharrezkoa euskaraz jakitea, baizik eta gogoa izan euskarara hurbiltzeko eta euskaraz ondo pasatzeko. Ekintza horietan batzutan gurasoek beraiek ematen dituzte tailerrak eta bestelako tailer edo ekintza batzuk bestelako kultur sortzaileekin edo antolatzen ditugu. Eta urte osoan zehar egoten dira aukerak, urtean 3 momentutan, udazkenean, neguan eta udaberrian, ekintza sorta bat proposatzen dugu eta familiei aukera eman parte hartzeko. Guraso lagun taldeak ere badaude, bereziki gurasoentzako guraso eta umeek batera elkartzeko, batzutan mai jolasen bitartez, batzutan urteko momentu batzuetan olgetan euskaraz deituriko jolasteko taldeak, edo oso haur txikiekin badago beste saio sorta bat, binbiligonbolo deiturikoa, eta horretan aur jaio berrientzako zehazka kantuak edo altzoan jolasteko kantuak lantzen ditugu. Maiatzean, Euskaraldia izan genuen Getxon, eta zelan bizi zenuten zuek antolatzaileek bezala egizutik? Egizun oso barrutik bizi izan dugu Euskaraldia, lan pilo batekin, baina batez ere nik uste dut Euskaraldia badela momentu bat non Euskarari begira ez nagusiki ez dagoen jendeak fokua jartzen duen euskararen gaian, eta guri aukera ematen digu elkarte, eragile, mugimendu, enpresetara heltzeko eta euskararen gaia mai gainean jarri eta nolabait mugitzeko edo hor ere eragiteko aukera plazaratzeko, ez? Eta euskaraldian nolabait bateratzen gara gure betiko eragin eremuetatik eta bestelako jendearekin saiatzen gara elkarlanak jozten, ez, euskararen inguruan. Bipusketan zari, erakatsi nahi dut nik puskak elgari, gure hizkuntza eta gure eskualheri, konparatzen baititut, izaite bateri. Eta agenda jarraitzeko, iraian Getxoko munduko arrozak izango dugu, azken 6 urteetan bezala. Herriko jende askorentzat eta oso garrantzitsua da egun hori. Bai, badatoz irailaren 28an arrozak, eta arrozek ere aukera ematen digute jende askorekin elkarlanean aritzeko, kulturaniztasunaren inguruan batez ere lanean ari direnak, nukleo batean elkartzeko eta elkarrekin eragiteko,
gure aldetik ere, gu saiatzen gara, bueno, ez daramagun gure kultura ere, ez, edo presente egon dadin, eta nolabait euskararen ateak denontzat zabalik daudela azpimarratu eta hori bizitzea, ez, kalean eta denon artean, ez? Eta Getxoko Munduko Arrozak lotuta dago bizilagunak. Oso interesgarria iruditzen zaigu bizilaguna proiektu ere. Bertan ere topatzen topo egiten dugu, baina jende asko oraindik ez du ezagutzen. Esango aldi guzu zer den, nola parte har daiteke? Bai, bizilagunaken urtean zehar 4-5 jarduera antolatzen ditugu, batez ere martxoan egiten dugu iftar jaia, Ramadamaren barauaren ostean edo, ez, arratsaldean egiten den barauaren apurtze jaia edo, eta elkartzen gara, igual zure eguneroko bizitzan aukera gutxi daukazu, bestelako komunitate batzuekin elkartzeko, egiten dugu jai bat, hori apur bat hobeto ezagutzeko eta elkartzeko. Iftar jaia izaten da martxoan, gero uztailean izaten da mendira irtera bat, horretan gehienetan ipuin kontalariak joaten dira, eta munduko ipuinak trukatzen ditugu, orain uztailaren 6an prestatzen egari gara hurrengo irtera eta izena eman daiteke, gure derrara joango gara, mendibilbide lasaiak izaten dira. Gero, bizilagunak bazkariak etorriko dira azaroan, eta baita ere, bestelako mendi buelta batzuk ere, urtean zehar, oraindik datak ez daude jarrita, baina horren berri izateko, bidali aldi guzue mail bat edo WhatsApp bat, eta guk sartzen zaituztegu difusio kanaletan, email bidez eta telefono bidez, eta gonbidapena bidaltzen dugu jarduera bat dagoen bakoitzean. Horretan saiatzen gara, herri ezberdinetako jendeari lekua egiten, eta batez ere, herrira oindala gutxi etorri dan jendeak parte hartzen du, nolabait sareak egiteko edo laguntzeko herrian sareak egiten. Eta bazkarietan, azaroko bazkarietan, azken urtean, saiatu ginen herriko txoko eta elkarte ezberdinetan fokua jartzen eta indarra jartzen. Hasierako bizilagunak bazkariak norberaren etxean egiten ziren, eta hor muga bat topatzen genuen, ez? Azken finean, ardura bat da, zure etxea zabaltzea eta dena prestatzea, orduan konturatu gara, bai arrozetan ibiltzen diren kolektibo batzuekin lan eginda eta lortu algenituen txoko batzuetan, jende horrekin prestatuta, antolatu algenituen txokoetan, mai txikietan, oreka egoteko, ez, jendeak denborazko daraman herrien eta etorri berria denak, solasaldi txiki batean elkar ezagutzeko eta apur bat hori, herrian sare horiek egiteko, txokoetan antolatzen dira azaroko bazkari horiek, eta aukera polita dira herriko jende berria ezagutzeko eta saltzan sartzeko. Bueno, ja badakizue, apuntatu, bizilaguna proiektua oso potente da, ni normalean parte hartzen dut, eta, bueno, oso momentu ona da denon artean, no? Ezagutzeko, eta, bueno, gonbidatu zaituzte. Zenbat aldiz marraztuko nuke zure besoetan etorkizuna. Zenbat aldiz aurkituko nuke zure usainaren oroitzapena. Zenbat aldiz itxarongo nuke aurrez aurre egoteko itzordua. Egunako beak baitira. Beno, Rosio, eta bukatzeko azken galderat egingo dizut. Euskara sustatzeko jarduerak egiten dituzue jolasen bidez, jaien bidez, solasaldi, hausnarketa eta abarren bidez,
Eta horietan leku atsegina izaten da, askotan herriko beste eragile batzuekin batera. Zer egin behar dugu jende gehiagorengana heltzeko eta jende gehiago barrutik parte hartzera bultzatzeko? Nik uste dute gako bat izan daitekela elkarlanetan sakontzea, ez? Eta beste askorekin kontuak eraiki eta jende gehiago sentitzeko kontu hoien parte, ez? Eta kontu hoien sustatzaile, ez? Gakoa, komunikazioa, edo komunikazio hutsa, edo marketing hutsa, kanpaina hon batek ere lagundu aldizu, baina hori baino eraginkorra joa igual, jende gehiago sartu, sortze prozesu edo antolatzen den horretan, hori izan daiteke gako bat. Elkartuko gara berriro, gure betiko lekuetan, zabalduko ditugu besoak, besarkatuz gure arimak, ta amestuko dugu gauean, oraindik gelditzen zaiguna, egunako behar bai dira zurekin batera. Eskerrik asko, Rocío, egunero egiten duzun lanagatik eta getxora heltzen garenoi egiten diguzun harrerarengatik. Mila esker ere gaur tartetxo bat honetan gugana hurbiltzeagatik eta kontatu diguzun guztiak gurekin parte hartzeagatik. Eskerrik asko zele zuri ere. Eta Rociok hautatutako abesti batekin emango diogu amaiera saioari eta hurrengora arte. Abestia da La Maleta, Ana Pradarena. Su maleta pensativa, no sabe si habrá sitio para todo. Ahí tiene que entrar toda su vida, pero ella aún no encuentra de qué modo. Va plegando camisas y recuerda sus zapatos, doble el abrigo sobre los afectos y no quiere que quepan los retratos, y el cielo está tan gris y las palmeras tan derechas.